ez, azkenan beti desekilibratzen du partiak berdina, ez. Nik uste dute lehenengo zatian nire aukera barrura sartzen baldin bazen partidua neurketa diferente izango zen. Gero zaien egin dugu partidua neurketa berdintzea, baina azkenengo 3 minutu lehenengo zatikoak min egin dugute. Oso harro gauz gure jendearekin, bihotzez eskerrak ematen diogu, eta bueno, nik uste dute ona llegatu ginenean, ez genuen inor pentsa onaino llegatuko genuela, ez? Orduan objektiboa kumplitu egin dugu, ez? Estabilitate hori lehenengo mailan lortu dugu eta orain aurrera pauso bat emango dugu lan gogorrarekin, aber talde hau Europara bueltatzen den. Harro sentido gara, azkenan 9. postuan ligan geratu gara, finalera dugu gara, finalean nik uste dut kompetitua egon dala, eta harra sentitxo ga. Berriz ere disfrutatu egin dut, nik uste joan naz de Pelegrinoren gana, eskerrak amateko bihotzez, berak asko mandit, eta bo, nik uste dut bai lango horra egin dudala, eta oraindik orain daukatu da bebai lango horra egiteko eta urrengo denboraldia oraindik gehiago disfrutatzeko. Bueno, azkenean pena bat, ez? Bueno, gure aukera geneuzkan, baina bueno, beraiek uste dute hobeagoak izan direla partiduan zehar, bai berdinketa lortu hor teoren faltarekin, baina bueno, beraiek euki dute baloia, jabetza, euki dute aukerak, Messi partidu hona jolastu du eta gauza hori gertatzen denean, ba, normalena da galtzea. Azkenean sale hauek dira ikaragarriak, bai momentu honenetan eta txarrenetan hor daude, gaur, bueno, nik pozik nago, ez, ikusi ditut disfrutatzen, eta bueno, sale hauek behar dutena da disfrutatzea, ez, ze bueno, ja sufritu dute beste urte batzuetan, eta bueno, ni eskertzea, ez, salei egiten dutena, ez, egunen. Oso denboraldi ona egin dugu, pena bada, ez, hori final hau ez iragaztea, ez, bueno, ailegatzea eta berriro galtzea kaka bada, ez, eta baina, bueno, azkenean ligan ondo egon gara, eta espero dugu urrengo denboraldia hau bezalako izatea, ez. Ustez, gainera jarri da Messi jokatzen, ez da, badirudi nahi duenean, bera markatzen dituela diferentziak, eta gaur nabari da asko nola jarri den, eta nola berak aldatu duen partida. Lehenengo mailara iritsi berriak gara, eta nik uste oso denboraldi ona egin dugula bai ligan eta bai kopan, ez da, azkenean gaur triste gaude, baina denbora gutxi barru nik uste pentsatuko dugula ondo eta kontuko datuko garela zerekin dugun.